Ba, nik uste dute atzo esaten nun eta gaur errepikatu nahi dut, ez? Euskaldunak baditugu gauza asko maite ditugunak eta zaindu beharrekoak, ez? Eta, bueno, ikusi dugu orain Turrean, jendea nolatera dan, errepidetara, bere simbolo nazionalekin eta barrekin, txirrindularitza maite dugulako, baina maite ditugu hainbat gauza ere bai. Gure nazio izaera, gure hezkuntza, gure eskubide sozial eta nazionalak, eta horren aurrean badago mehatxu bat momentu honetan. Mehatxo hori dago oraindik orain gu Espainiar estatuko parte garelako, eta horrek ere mereziko luke erreflexio bat, zen eta azkenean gure eskubideak flotanteak dira. Zeren eta zeren arabera, ez euskaldunok erabakitzen dugunaren arabera, baizik eta beste toki batzutan erabakitzen duten arabera. Nik alatare uste dute horren antidotoa dela eta atzo esaten nun ere bai, ez, esperantzaren blokea eta esker soberanista indartsu bat egotea, ezen izan da estenatokia estaduan, horrek berma ematen duelako aurrera egiteko eta egoera estruktural hori aurre egiteko. Ez, guk Espainiar hauteskundeetan lehiakidea dira Espainiar eskubia eta Espainiar ezkerra ere bai, zentzu batean. Esan nahi dudana da, askotan galdetzen digute zer egingo dugun investidura saio batean, baina nik uste dut estenatoki ezberdinak egon behar dira. Nik gonbidapena egiten diet mundu guztiari esateko zer egingo du egun horretan. Ezker independentista garbi dauka nun dagon, eta ezker independentista da, ez da ekidistantea ezkerra eta eskubien artean, eskubi muturrekoa denean are gutxiago. Gu ezker plurinazionalaren blokearen parte gera, ez gera estadu espainoleko ezkerraren parte, gera ezker plurinazionalaren parte bat. Eta guk eskubi eta aurrerakoia diren blokeen artean, garbi daukagu nun dagon gure nolabaiteko autua, ez? Baina esango nuke, hemen gertatu denarekin hauteskunde municipalen ondoren eta egon diren aliantzak ikusita, nor deskartatzen du beste estenatoki batzuk? Nor esaten digu Alderdi Sozialista bera ez du ala berriz ere blokea egitera PP-rekin estatu pakto baten bidez? Nork esaten digu PNV ez du ala berriz ere Feijo bezalako personai bat ero kandidato bat babestera egin du iraganean? Orduan, nik uste dut guk horren aurrean ez dakagu zalantzari, guk ziurtasun ematen dugu jendeari. Guk esaten duguna egiten dugu, eta egiten duguna esaten dugu. Guk bloke plurinazional ezkerrekoan gaude, eta guk ezkerrera egingo dugu beti. Balantza gure esku balin badago, balantza ezkerrera egingo du. Bueno, guk uste dugu, hauteskunde municipalak irabaztetik gatoz, eta aukera daukagula, guretzat oso zailak diren hauteskunde batzuetan, eta uste dut hori dela albiste politikoa, aukera daukagu botoetan irabazteko ego Euskal Herrian Nafarroa kontuan hartuz, noski, beti bezala. Orduan, hori da gure xedea. Eta horretara ateratzen gera hauteskunde hauetara, ez? Eta gero, badago bigarren, gau magikoa izateko, badago bigarren baldintza bat, eta da eskuin mutur espainiarrak ez egitea gehiengoa Estatu Espainolean. Orduan, guk ospatuko ditugu ziur naiz, bigarren San Juan gaua 23an, baina kontuan hartu beharko dugu ere bai, ardura guztiz eta zuhurtzi guztiz zer gertatu den Espainiar estatuan, ez. Feijok ez ditukiko gure bozkak. Hori seguru. Hori bai esan dezake dela garbi, argi eta garbi. Ezen izan da emaitza, Feijok ez ditu gure bozkak edukiko. Eta baten esan nuen, eta berriro errepikatu nahi dut, Feijok asko esaten duelako gurekin ez duela zer nahi, guk ere ez berarekin. Eta bigarrenik, esango nuke, gu Alderdi Sozialistarekiko ere ez dakagu konfiantzazko, nolabaiteko posizio bat. Sortatu da, egon dela guretzat aukera leio bat, Espainiar estatuan, gauzak egiteko, eta aprobetxatu egin dugu, ez? Baina nik berriro diot, Alderdi Sozialista eta Eusko Alderdi Jeltzaleak hemen itunak egin dituzte Gipuzkoako diputazioan, Bastidan, Durangon, Gasteizen, Peperekin, orain ze esan nahi digute, Pepe oso gaiztoa dela. Bueno, esan dizute, orain bai diputak Gipuzkoatik eta baita Bizkaitik, elkarlaneako proposamena. Bai, oso ongi dago, hori oso ongi dago. Lehenengo egiten duzu aliantza bat gukentzeko eta gero esaten duzu gurekin pres, baina ez gera ingaiztoak ba. Gain gaiztoak gera, kendu digutela, gaiztoak garelako. Eta horren atzean gauza bat azpimarratu nahiko nuke, zergaitik kentzen digute. EH Bildu garelako, ez, badaukagulako programa alternatibo bat. Zaintzaren inguruan, pensioaren inguruan, politika fiskalaren inguruan, eta abertzale ikuspuntu batetik burujabetzaren bidean ere bai. Eta hori da, nolabait ere establishment guztiak ekidin nahi duena, ez?
Eta zentzu horretan, gu garbi daukagu, onurak dakartzaten politika publikoak, pues, babestuko ditugu, beti egin dugun bezala. Orain, oso kurioso eruditzen zaigu, alako itun bat egin ondoren. Eta nik uste dut, Gipuzkoan, Gasteizen, eta bar, euskaldunak direnak, abertzaleak direnak, eta bar, eta PNV bozkatu dutenak ere bai, ba, zaila dutela defendatzea beberekin ez ere egitea. Porque hemen mundu guztia zautzen du PP. Eta hemen badago nola baitere PP-ren inguruan mito bat, batzuk nola baitere ba, bultzatzen ari direna, da PP moderatua da. Ez ez, Espainiar estaduan, dagoen operazioa, bloke reakzionaria eltzeko estadu espainoleko gobernura, Voxek idatzen du. Zen eta programa Voxekoa da. Eta begiratu Europa osoan zegertatu dan eskuin muturrarekin. Eskuin muturra gobernu askotan dago. Eta batzutan eskuin omen moderatuak irabazten ze programarekin, immigrazioaren inguruan, ze programarekin, eskubide sozialen inguruan, ze programarekin, nazio zapalduen inguruan, beraiek dira gidatzen ari direna olatu erreakzionario. Eta hori da kezkagarria. Bueno, egin ditu adierazpen ere ustez kontraesankorrak. Osea, lehenengo nik aitu nuen esaten zergaitik ez. Eta atzo erainoen entzun nuen esaten beraiek Frankoren zazpi ministroak ministron eskutik sortutako alderdi bat ez dutela babestuko. Norekin kendu digute Durango, norekin kendu digute Gasteiz, norekin kendu digute Gipuzkoa. Du nik esaten den gauza bakarra da, guk ez dugu bastuko Feijo. Ez dugu bastuko Feijo. Ez Bastidan, ez Gasteizen, ez inun. Zer, baina ez propioki izen horren kontra ero gizon horren kontra zerbait daukagulako. Baizik eta beraien programa Euskal Herritarrak eta Euskal Herria kolpatu egiten dulako. Maite ditugun gauza mehatxupean jartzen ditulako. Eta horregaitik egongo gara, egongo garen posizioan. Horren parean egongo gara.